exoplanet blah. Blah, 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 blah. Kinka, klima eta natura krisia. Albisteak. Kaixo entzule, zer moduz? Hemen duzu entzungai, 3. denboraldi honetako azken aurreko atala, eta aurreratzen dizut bide batez, hurrengoa berezia izango dela. Hilaren 5ean Nafarroako Antzerki Eskolan egingo dugun mahai inguru bat izango baita. Hori baina 15 egun barru izango duzu entzungai, beraz orain albisteak. Amaitu da Aroztegiko auzipetuen aurkako epaiketa. Maiatzaren 19tik 23 eginda Nafarroako auzitegian. Fiskaltzak eta akusazioak talde kriminal antolatuaren hipotesiari eutsi diote. Eta 20 urteko kartzela zigorrak eskatu dituzte guztira. Orain sententziaren zain da auzia. Hurrengo 5 urteetako klima aurreikuspena aztertzen duen txostena argitaratu du Munduko Meteorologia Erakundeak. 180ko arriskua dago 2025 eta 2029 urteen artean historiako urterik beroena erregistratzeko. Erakundeak adierazi du klima aldakorragoa bilakatuko dela, eta horrek lehorte eta beroaldi larriagoak eragingo dituela, prezipitazioak handituko direla eta izotza azkarrago urtuko dela. Balo Green paper enpresak Bergaran, Gipuzkoan planta bat ezartzeko jaso zuen ingurumen baimen integratua baliogabe utzi du EAEko auzitegi nagusiak. Ondorioz, kareharrizko materialak ekoizteko plantaren proiektuari bidea itxi diote auzitegiek. HTaren obra guztiak gelditzeko galde egin dute Altsasun, Nafarroan. Stop HT zundaketak plataformak deituta. HTaren lehen urratsa den zundaketa kanpaina bertan bera uzteko eskatu dute. Bizkaian halaber alerta gorria ezarri dute Urdaibain. Ezeguneen aldeko Mediterraneoko aliantzak arriskularriko eremua izendatu du. Guggenheim museoa Urdaibaira edatzeko proiektuagatik. Horiek lerroburu nagusiak eta jarraian beste edukiak. Gaur Kinka podcastean, eko proiektuaren nondik norakoak eta biokerosenoaren afera. Albiste gehiago Kinkaren buletinean. Eman izena berria.eu satarian eta jaso ingurumen gaiei buruzko azken albisten berri zure posta elektronikoan. Kinkatik Kinkara. Irizar autobusak. Iraultza isila hemen da. Irizar teknologia eta markadun abanguardiako autobus jasangarriak hemen dira. Zer moduz? Kaixo nagore batira. Ematen du humoreko nagoela, baina triste xabar nago, Zer moduz hau dezu? Baita ere. Esango diegu zergatik entzulei? Bai, triste gaude, hau izango delako hiztegiaren azken atala, azken hitza. Hori da, hau da ohiko formatuan entzungo duzun Kinkaren azken atala, datorrena berezi xamarra izango da, ekainean bertan, hil honetan, jendaurrean egingo dugun mahai inguru bat izango baita, eta gero, hurrengo ikasturteari begira, berrikuntza gehiago etorriko dira, baina horietaz hitz egingo dugu aurrerago. Hori da, beraz orain gora eta azkenengoz, termino bat ekarriko dugu, ezta? Ze termino nahore? Gaurkoan azkenekoz berrelikadura positibo. Berrelikadura positibo. Ados, ez da, ahoz gora esateko oso erreza, Eta, zer da?
UNICEF Nazio Batuen Haurren Laguntzarako Funtsaren arabera, aldaketa batek beste bat ekarri eta aldi berean jatorrizko aldaketaren efektua handitzen den egoeretan erabiltzen da termino hori. A ber, aldaketa batek beste bat ekartzen du eta aldi berean jatorrizko aldaketaren efektua handitu egiten da. Hori da berrelikadura positiboa? Hori da, klima eta natura krisiari dagokionez, berrelikadura positiboa gertatzen da adibidez, atmosfera berotzen denean, eta ondorioz, berokuntza hori are gehiago auspotzen duten beste aldaketa batzuk eragiten dituenean. Berrelikadura positibo baino orduan negatibo izan beharko luke, ezta? Zentzu horretan bai, baina berrelikadura negatiboa ere existitzen da eta ez du hori esan nahi. Ara, hanka sartu baino lehen utzi egingo dugu orduan. Mila esker Nagore. Zuri, Oli. Karbono emisioa apala duten bioerregaiak sortu. Horixe egin nahi du Frantziako gobernuak besteak beste lagundutako ekoproiektuak. Arrabotsa sortu du Ipar Euskal Herrian. Oian eta basoa kustiatu eta bertatik biomasa hartuta biokeroseno eskerga sortu nahi baitu. Zertarako eta aurreratu bezala, karbono isuria apala duten bioerregaiak sortuz, hegazkin bidez egiten diren bidaiak kakotxartean berdetzeko. Berdetzeko, horixe baita aferaren oinarrian proiektuaren funtsa. Hegaldi horiek berdetuz, emisioak ere apaldu eta hala jarduera hori sostengatzen jarraitu ahal izate hutsa. Proiektuak arrabotsa sortu du, esan dugu, eta arrabotsa sortzearekin batera herritar rantana ere mobilizatu du. Asko eta asko egitasmoaren aurka. Horren adibide da Maika Etxekopar. Oianak denen ondasun taldeko kide eta ekintzaile da. Eta deitasunez eta batez ere eskerturik erantzun du berriaren galdera sorta. Hasteko proiektuaren ondik norakoak xeatu ditu, eta zeri erantzuten dion adierazi du. Maika Etxekopar. Eko proiektua energia behien inguruko proiektu bat da, eta nahi da instalatu, nahi da plantatu hemen Siberotik oso hurbilden Biarnoko herri batean. Herri hortan luzaz gaza izan da ustiatua, eta beraz bilakatu da oso leku berezia, hola baserri leku batean, leku industrial handi bat garatu zen, eta gero gaza agortu zen, eta orduan hor bada leku bat industriarako prest bezala, baina erori dena azkenean. Eta ekoproiektu horrek erantzuten du Europak dituen norabide handi batzuei, eta Europaren norabide horiek dira gure energia iturriak eta ekoizpenak behar ditugula berlokalizatu, behar ditugula dekarbonatu, eta behar ditugula orokorrean berdetu eta desberdinki egin behar direla gauzak erregai fosiloei alternatiba bat aurkitzeko eta ofizial nola agertzen den asmoan, azkenean gutxiago kutsatzeko eta gauzak aldatzeko. 3 hanka dituen proiektu bat da eko, makroproiektu bat. Biotxet deituriko lantegi bat da 3 hanka horietako bat. Eta baita Ipar Euskal Herrian eraginik handiena izango lukeena ere. Ekintzaileak azaldu du zer suposatuko lukeen. Gertatzen ari dena ekoproiektu honekin, startup batek sortu duen proiektua da, eta startup horren ideia da hegazkin mundua, azkenean abiazioaren mundua berdetzea, dekarbonatzea, kerosenoa ekoitzi, zera nahi baita hegazkinek behar duten erregai hori ekoitzi, oihanetako biomasarekin. Oihanetakoa eta laborantzaren hondarkinen
biomasa berde horrekin. Eta horrek suposatzen du azkenean kontsumo erraldoi bat gure inguruko oihanetan hartu beharko dutela bai zuhaitz oso asko, eta bai oihanpetako biomasa hori azkenean beldur handi bat sortzen du, zenta kontsumo erraldoi bat behar lukete egin oihanetako mozkinena azkenean, bai eta badia beste kezka batzu azkenean direnak elektrizitate kontsumoaren inguruan, elektrizitatea ikaragarria kontsumituko dutela, eta gainera izan behar du elektrizitate berdea, eta orduan horrek suposatzen du elektrizitate ekoizpen modu berezi batzu garatzea proportzio handi batzuetan, bai eta ur asko baita ere, kezka handi bat ere bada, laburbiltzeko sede honek nahi ditu hemengo oianak erraldoiki ustiatu, hegazkinentzat erregaia ekoizteko. Suntsitu eta luzarorako gainera, izan ere oian eta baso bat triskatzeak, zuhaitz saldo bat mozteak, urteetako ondorioak ekartzen ditu, ondorio larriak. Frantzian adibidez, oihana eta zuhaitzak oraindik kontsideratuak dira baliabide iraunkor bezala. Baina zientifikoak eta jende asko ari da erraiten kontuz eta duela 50 urteko oihana ez da gaur egungo oihana. Eta gaur egungo oihanak baditu jadanik zailtasun handiak bere kabuz dik irauteko eta oihanak azkenean berriztatzeko eta bere kabuz irauteko. Hor gertatzen dena gainera, badira olako neurri batzuk hartuak, beti ere neurri berde bezala eta kontsideratuak direnak, oihan bat mozten duzu eta gero berriz landatzen. Baina jakin behar da, berriz landatzen diren oihan horien kopuru handi bat, ez dutela hartzen, ez dira abiatzen, ez dira berriz partitzen. Beraz hori ere pohot bat da, baina paperean, moztu dut, landatu dut. Eta Frantzian adibidez, oraindik oso baimenduak dira, hemen deitzen ditugunak, ezagin mozketa errotik mozteak azkenean. Eta hori ere, arazo bat da, eta erraiten duzun bezala, oso luzea da zuhaitz bilakatzea azkenean, eta ez da hain azkar berriz egiten den zerbait. Hori dena biokerosenoaren bitartez egin nahi dute. Biokeroseno deituriko hori baita erregaiak berdetzen berriz ere kakotxartean dituena. Baina zer da? Egiazki alda alternatiba berde bat. Biokerosenoa azkenean derrigorrezkoa izanen da konpainientzat, hegazkin konpainientzat, derrigorrezkoa izanen da ukaitea segurtamen baten emaitea, Europari, ofiziala azkenean gure erregaiak berdeak direla. Azkenean, nazio mailako, estatu mailako sede bat da, eta jakin behar da, kontsumituko den oihan ezagitze kantitate den, menadia uste lehen 15 urteetan, 20.000 hektare edo gehiago beharko direla moztu, oihan, eta hori guztia zerren ekoizteko, azkenean, oraintxe bertan, Frantziar estatu osoan, hegazkin konpainiek behar duten erregaiaren 1% proiektua da hemengo oihan askoz gehiagiren suntsitzea azkenean, ekoizteko biokeroseno txorta bat. Baina hori esker azkenean hegazkinek ukaiten ahalko dute haien gainean pegatina bat, eganez, ni kurritzen naiz energia berdearekin. Eta beraz oso interesgarria da, zenta azkenean alde batetik enpresa berri horientzat gerorako den ekonomia arlo oso emankor bat izanen dela, zenta hasti garesti izanen da energia horren ekoiztea, biokeroseno horren, ez da berez errentagarria, zeren eta kontsumitu behar dira, erran dezagun, kilowatt baten egiteko, energia kilowatt baten egiteko, kontsumitu beharko dituzte 3. Beraz, ez da bat ere errentagarria, baina oso garesti saltzen ahalko den energia bat da, zeren eta beharrezkoa izanen da, derrigorrezkoa izanen da, hegazkin konpainientzat proportzio batean berdeak izatea. Ekoproiektuarena halaber ez da kasu isolatu bat. Etxeko parren iritziz norabide orokor baten parte da. Eta badira planteamendu bertsuak dituzten proiektu gehiago ere. Planteamendu bertsuak eta interes kapitalista bertsuak.
eko aipatzen dugu, baina azkenean norabide orokorrak, Europarenak, eta hemen nazio mailan baita ere, Frantses estatuan eta besteetan baita ere, azkenean norabideak holakoak dira. Ikusten dugu holako uholde bat etortzen zaigu gainera, eta eko ez da bakarra. Eko guretzat da pixkat adierazgarriena den sedea, zenta gainera guretzat zentzugabekoa da hegazkinak kontsideratuak izatea lehentasun bezala hemen oianak ustiatzeko, baina beste asko ere badira, kerozenoa ekoizteko, edo ikatz moduko ongarriak ekoizteko, edo eraikuntzarako enadia, zede industrial erraldoiak eta bakoitzak nahi du hemendik atera, hemengo oianetatik atera oianeko biomasa kantitate erraldoi bat, eta ezingo dute horren beste aurkitu beraz beharko da aukeratu, memento batez, ze lehentasun emaiten den, zoin erabilpen den lehentasun bezala ikusia, eta oso kezkagarria da eko proiektu hau estatuak asko laguntzen duen proiektu bat dela. Izan dira urten hor izentatuak izan dira lau sede industrial, egiazki laguntzekoak direnak, beraz milioika euro hunkitzen dituztenak ikerketarako eta garapenerako eta hola. Eta lau horietarik bat, kontsideratuak baitira lau horiek benetan gerorako eredu bezalakoak, fiskat energia berlokalizatzeko, berdetzeko, dekarbonatzeko, eta eko proiektu hau lauetarik bat da. Azkenean espalin badugu galdezkatzen gure energia kontsumoa, eta maila hori ez badugu barnetik galdozkatzen eta behiz asmatzen, zinean bagoaz gure bizi baldintzen eta planeta juntan biziaren posibilitateen suntsitzera bagoaz. Eta ematen du, sistema kapitalista horren lehentasuna dela azkenean dirua egiteko aukerek iraun dezaten. Berdin du izan dadin erregai fosiloekin, izan dadin energia berdeekin. Berdin zaie importantena da finantza munduak jarrai dezan eta sistema kapitalistak dirua egiten jarrai dezan. Testu inguru horren aurrean esan bezala, herritar asko eta asko antolatu da egitasmoaren aurka. Etxekoparrena da talde horietako bat, baina badira profil teknikoago baduten talde eta norbanakoak ere. Azken batean, Etxekoparren hitzetan guztiona baita borroka. Bada hemen ingurumenaren defentsarako elkartea initz biltzen dituen kolektibo bat, eta gu hauetarik hurbil ere biltzen dira, eta bertan badira oso teknikariak diren pertsonak, bizi osoa eraman dutenak, oianen kudeaketaren erakunde publikoetan lanean, eta hola. Eta hauek badute oso ikuspegi aditua eta teknikoa eta hola. Baina azkenean guk egan nahi duguna, da borroka hau ez dela bakarrik ingurumenaren defentsako elkarteena, borroka hau gudenena da, eta saiatzen ari dira, hemengo hiriko etxeei galdera pausatzen da, galdera etiko edo filosofiko bat da. Nahi ditugu gure oianak erabili eta suntsitu hegazkinak kurriarazteko, bai, ala ez. Azkenean gure galdera oso simplea da, eta uste dut, baserri munduko hemen jende gehienak ez duela hori nahi. Eta lanean ari dira baita ere oiangintzako profesionalekin, eta jakin behar da, hauetarik askok ere sofritzen dutela, azkenean gero eta gehiago olako makroproiektuentzat lan egitera behartuak baitira, oian eremu edo batzu osoki desegitera fotovoltaikoak diren panelen ezartzeko eta hola, eta haiek ongi ezagutzen dute oiana, eta badakite ideia bat badute edo konbentzipen bat zer izaten ahal izateken oianaren kudeaketa iraunkor bat, eta zentzuzko bat, eta gauza da ekonomiak duela agintzen, herriak ez dueno bere botza entzunarazten, eta hala izanik ere ez da oso entzuna, baina ekonomiak du agintzen, eta orduan hortan da arazoak. Orain kinka eraberrituan baita bonus traka ere. Hurrengo aste artean Maika Etxekopar.
Bukatzera goaz, berrelikadura positiboaz aritu gara hiztegian eta erreportajean aldiz eko proiektuaz eta biokerosenoaz aritu gara Maika Etxekopar Oianak denen ondasun taldeko kidearekin. Baina dagoeneko badakizu entzule, agur esateko kantua falta zaigula. Gaurkoan Izaroren, Baiukaren eta Orekateixaren Xorieri kantua. Astebete barru izango duzue gure berri Kinkaren bonus track berezian eta 2 aste barru berriz gaurkoan bezala ohiko erritmoan. Herriaren klima eta natura krisiari buruzko Kinka podcastean. Aio aio! Xorieri mintzo zen errekari, xorieri